Aspertuta? Asper eta tris. Gozez. Bueno, gozez, jaten zuen, ez dakinek zeren. Belarra. Belarra, ez zegoen, baina, bueno, ez zegoz. Baina hori bai, aspertuta, triste, eta batakizu esan nahi zuen babai, lagunak izan nahi zituen. Zuek, lagunak dituzue ez da? Zenbat lagun? Bost, 6, 7, ala gehiago, ez da? Berrogei. Zu berrogei lagun? Kontatu dituz. Bai, ez que dakit. Ditu. Ez que berak da badakit. Eta... Pepita, Juanita, Manolita... Ez dakizu zelan lehen? Pepita, Semillak, aleak, behar zituen orduan dekuguz. Ura, aleak, semillak eta beste gauza bat behar zuen. Behar dut ura, hurbil. Eta hemen, ez da gurik. Orduan abiatu zen, eta aurkitu zuen beste leku batean, beste lursail bat, eta pentsatu, a ber, hau ona izango da? Antxe zegoen iturria, bai, hona da, eta betu eguzkitsua da, eta bebestuta dago, hemen landatuko dut nire lorategia, bale, orain hasia, eta frasta, bueno, zenpozik, urrengo gunean, zen, minartu zu, buruan. Bai, izan da nahi gabe, bai? Eta hangeratu zen, eta aizue badatu zen agertu? Zer, landaria. Ez ben. Eta urrengo eguna? Eta urrengo eguna heldu zen, eta urrengoa? Ez da. Ura behar du. Ura, venga, hartuko du ura! Bat, niretako da! Eta nire peka berriro batako dugu gehiago! Eta egingo dugu txisabe bai gainean! Zaldia! Erbia, zezena, beia, untxia, eta hori guztiak zer dira? Zer jaten dute? Ai, ama, landarea! Baina animalia horiek heldu eta gero, urrengo gunean heldu ziren basapiztiak! Leoia, tigrea, pantera, eta danak heldu ziren eta badakiz pantera bat, gero ikusiko duzu, badakizu ezer izan zuen babarik? Ongi etorria! Eta danak sartu ziren lorategian eta bakoitza bere lekua hartu. Eta gau hartan babarik pentsatu zuen. Lagun pillo daukat eta etxekien non eseri. Nik ez dakit irakurtzen. Persaz idatzita dagoelako. Baina, irudiak bai ikusiko ditugu, ezta? Hau zera babai. Bueno, jarri alko Babai como non. Babai behitu gure arkumea. Gure arkumea babai kaka. Hortz hori esotikoa, baina hori gero agertu zen. Hasiera batean bakarrik bizi zen behitu zen olakoa. Hemen jatzen da, aia! Bakarrik bizi zen iganeko mendietan. Irakurri ditu. Baina horren dugu irakurriko, ja kontatu dut eta. Beste batean irakurri liburuten. Orduan pentsatu zuen. Edo bestela alde irakurri hori. Lagunak izateko, zer egin dezaket? Lorategia. Eta bilatu zuen lehenengo eta behin, lursatia, bai? Uretatik hurbil, babestuta eta eguzkitsua. Zue bai, madale.